Charpagadi. ¿Dónde está? Eta se ondo egina, con piñoa. Bai, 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 bai. Ya, ya. Bueno. Ya. Pancha bat emaruen. Se... Corbatia, ¿no da torre? Claro, elegante, ¿eh? Osodo torre, torre, ¿no? Iro, ien torre la coña, antes de ir corrota, ¿eh? Gente chua, ¿no está? De teorías. Ba, idazki zeu lanteatu nahi, eta, bueno. Ah, ja. Danok elegantiak, baina, bueno. Bai. Gaur pixkat astroatuta, preocupatuta nator, Jaime. Gaur ere, bai. Bai, bai, askotan, preocupatzen nahiz, ni pixkan maniatikoa nahiz, baina gaur entiatu nahiz, lanbide arriskutsu asko daudela, bakizu esaten deu, lane arrisku asko daudela, baina esaten deu, bulegoko lana, erredakzioko lana, mai baten gainen, o mai baten onduan aukien eseita egiten lana, egiten dan lana, ez dala arriskutsua, baina bai oso arriskutsua da. Baina hori, erredakzioa airean, baldin bada, bai, oso arriskutsua da. Airean beti izan daiteke arriskutsu xamarra. Gaurko dokumentuak denak benetazkoak dira. Ez dago montajeik, danak gure redakzioan hartutakoak dira, eta ikusiko dauze arriskutan egiten deun lana. Hemen imazdeko bateo, oitako segurukon bat etortzen bada, jale badaukau. Ah, bai, eh? Ikus ezagun lehenengo irudia, lehenengo keixa hemen dakat, hau da termostato bat ikusten dezuen bezala, lantokin beti beroa egiten du. Udara, negua izan, beroa eta gehiagi. Hain zaila alda, txisme horri, hiru hitz jartzia. Hotza, epela eta beroa. Ez dakit, nor jartzen duen, beti goiko plantan, kriston beroa duten da. Eta udaran hotza, hotz gehiagi. Katarroak harrapatzeko eta birusak zabaltzeko. Katarroak esan detela, katarro bat harrapatzia, oso erresa da, batek harrapatzen du eta... aire gokituko tuboti sartzen da, Bruce Willis pelikuletan bezala, eta... toki guztien zabaltzen da. Eta modu guztia. Bai, alaxe da. Eta hemen daukau infekzio puntu garrantzitsua. Ikuste zagon urrengo hause da. Boligrafu honi jarraipen bat egin diot, aste osoan, hau da, koska egin da daula eta txupatuta daula ikusten dezu, eh? Nire magien jarri eta bos pertsonek sartu dute ahora, aste osoan, boligrafu berdina. Bos pertsonek. Bate katarroa baldin bauka, ba, hoi, xe da, estallidoko tximua bezala. Ba, fu, virusa ja, zabaldu itxenda. Ikusi ze egoeratan lan haiten deun. Ze arrisku dauden hemen txe konturatu gabe. Gero, ze pasada, hoi ekiditeko ze pasatzen da, ba jendeak medikamentuk ekartzen ditula eta lanean, ba mai gainen duzen dituela, argazkionetan ikusi dezak egun bezala. Termoa, tea, dietako, zea, polispa, noi, zea... Bai, horrego horri torta ditzien, polispana, bai, horrego gozoi. Eta, bueno, plastikozko taloa. Oixe, bai, bai, talo, plastikozko taloi. Eta, botik inoi, ba, bueno, hortxe daudela, ba, norbait ekatarroa rapatzen badu, ba, bueno, saiesteko edo, jo, aspirinak, espirifen eta gauza guzti. Bai, beti hauten du gainean lankideen ema esate, duena. Artu hau. Artu hau, artu hau, bai, emesa daukazu, bai. Ta, hoi zeiten du, ba, urakin bultza. Ta, lantokin badaukau uraren maniatiko bat, mai ondoan, ojo, al Kristo, añarbeko depositoak, baino, ur gehiago dakan lankidea. Bai, ura nun bate egarri esko dauka, edo zistitiza izaten du, eta botila osoak, ba, hortxe usten ditu, ba, espare, ba, haundik, txikik, ikus, utzi argazkia favorez, eta intermitent ditu jazue, eta nerbe jotan dejartzea jazue, eskarek asko, hortxe, ba, Insaluz, Fuentzanta, eta Altzola, eta era guztietako urak. Marka guztia, bai. Bai, alaxe da. Geho daukau, zea, jateko garaiak, eta hola, ba, bueno, jende batzuk, ba, pertsona batzuk, ekartzen dituzte, goenik esartu, mesedez fotografia, oso ondo, ba, bueno, batzuk, tuperbare zaleak dira, eta beste batzuk, ba, jantokeko menu zaleak. Hortxe, guge jenak jantokeko menu zaleak ea, beste batzuk, baia, tuperbareak, baino, atentzio eman dit, beti postrea teklauan onduan usten dutenak, hau da, orain bai, orain bai, mandari nahuek usten ditunak. Gure Lordi maitagarriak usten ditu mandarina beti hor, eta bere usain gozoa erredakzio guztien usten dute. Eskerrak ez ditun arkume molle jakekartzen, bestela. Hala ere, mandarina jan ondoren eskuak garbitzen dizki. Bai, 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 eskartzea, eskartzea. Segizio egintzio gu, aste honetan. Oie, segizio egintzio. Bulegoan ere komuna badeu, eskerrak, eskerrak, kanpo aste honetan abierantzea, eta komunean beste arrisku asko daude. Az gaitezen lehenenguakin, dala ateko krisketa nazkagarri hau, hau, behin itxiezkeo ezin da ondo iriki. Egindako eginda ateazkeo eskubustikin, da beti klak, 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 da beti tirakasi behar, eta beti Euskadi Irratiko norbait sartzen danean, bortxe egiten da hartu emana. Ez da? Tira, Euskadi Irratiko egin harremanak... Bai, nik proposatuko nuke beste krisketa oitakua beti bizitza guztikoa, ez da? Bai, bai, bai. Arrakzkoa argigo di ateatzeko eta sartzeko. Kriskras eta gito, krisketa. Bai, hori pixka dia, ez da, gito, ja, pasatakoak. Beste baten badaukau, ikus dezagun... Hau xe da ambientadore bat, ez da? Eola, usein gozoa ematen duna, hau erdiko parte gris horri zanpatu eta ateatzen da. Ba, ikus dezagun zanpatu eskio ze pasatzen dan.
zanpatu deu, eta zapla. Atea egin da. Favorez, IGID, ETB-ko, EITB-ko langileak, konpontzat zuei, zatek, esku guztiak, hortxe, usaingarri horrekin gatzen dira, eta egun guztia, eskua, ba, pinu usaia edo labanda usaiarekin bukatzen deu, eta ez da oso, taket, ez da oso garbila. Bai. Beste bate badaukau komun hortan bertan. Ikusin, komun hortan ze arrisku dauden. Hau da, papera, komuneko papera edukitzen duen... edukiontzia. Edukiontzia, bai, bai. Horre ematen du oso higienikoa eta oso ondo daula, baina horrek oso... Itxen markatu, oindik, entzuei ez izketan favorez, bai, hola xe, hau... Bai. Errespetu guztiakin. Hortxe, ikusten duen bezala, enten, ba, eskua sartzen badeu, papera usten banima, oso zaila da rollu aurkitzia, eta eskua barrun, guaroin bai, ikusi dezagun urrengoa. Hemen, ba, eskua barrun... Kateatuta geratzen da, bai, batzutan. Eta arriskutsu izaten da, ba, bueno, hortxe, papera aurkitzen ibiltzia. Bai. Bulegoan bertan ere arriskua dago maiazpin. Maiazpin ez da... Hau zean nahi baina ikusi? Ez, bai. Ikusi ze kable festa daukau, no? Bai, ze kable festa. Hortxe, tekniko bat etortzen danean, magina lan izaten du jakiten ze kable dian eta zez dian. Ah, ze txispazoak, bai. Bai, bai, bai. Eta beste bane daukau, hau baina irori dedikatua. Udazken loreak pasiluan azaldu dira. Gaur euri egin du eta pasilu hola zezion. Euskadi Irratikoa gure sarrerakoa eta ITB-koa. Imaginatu, Jesus egin gure gizango etortzen manima, nola ibili beharko nortxe, perritxe buartian, ba, ebitatzen. Eta, bueno, beste bat badaukau, arbela bat badaukau gure eskemak eta egiteko, eta mesedez hause jarri dute. Permanentea ez arabili, hau da, superkoko karri beharko deu, ba, kentzesten rotuladorea eta kentzen den rotuladorea bere izteko. Eta azkeneko bukatu hemen txedauko... Ah, permanentea ez arabili, rotuladorea. Bai, permanentea ez usualena. Bai, bai, ez egin, zua bela itxez. Eta beste bat, azkenekoa. Eta beste bat daukau, bideo bat daukau, hause da, euriteakin egon diran, hause, tantuak, tantaz-tanta hause da. Tantaz-tanta, eta ikusi ze metodo jarri duten hauek egiteko. Hortxe, baldea, eta faginaz amarillaz. Miguel Padre, berdegetan, eskerrik asko. Eskerrik asko.